kalean aurkitu norbait edo denda batean eta esan ¿cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Horrela. Eta zuk esatea, 3 urte. No te estoy preguntando eso. Yo no, si ya sé lo que me estás preguntando. Horrela. Edo esatea, ay, la niña, qué bonita es para ser china. Bere aurrean, ez? Eta esaten duzu baina ze... Edo nortzuk dira bere gurasoak, edo guk barreak egiten ditugu askotan honekin, ez? Esatea, ay, la niña, es china y habla euskera. Eta bai, bere hizkuntza euskara da. Jarri duzu kargatzen nire mugikora, Matxu? Bai. Eskerrik asko. Klaketa? Bai, Maren bat. Ongi etorri, adoptatu eta adaptatu. Nolakoa izaten da ume adoptatuen nerabezaroa? Gure kasuan, apegoa lortzen danetik nerabezaroa llegatu arte oso denbora gutxi dago. Askok urruti diren herrialdetako umezurtz etxeetan eman zituzten lehen urteak. Edo bestela, bizi kondizio nahikoak haiei emateko gauza izango ez ziren gurasoen konpainian. Adoptatzailea izatearena azkenean tragedia batekin hasten da. Ume bat abandonatua izan dana eta ezin dana hasi eta ezin dana bizi bere familia biologikoarekin. Mexikon umeak hor otezian errepidetan kristala garbitzen pasatzen kotxe guztiei edo mukizapeak eskaintzen edo aurrak txikiak. Adopzioaren ostean ordea, bizi baldintza hobeak ezagutuko zituzten ume horiek ia kasu guztietan. Ni hemen nago familia batean dakat teatu baldo egiteko, janaria dakat, laguna ditut. Eske hemen dena dakat, dena mandiate, dena. Baina urteak aurrera joan ahala eta nerabezarora ailegatzean adaptazio arazoak ez dira batere ezoikoak txikitan adoptatutako umeen artean. Hartutako umeak direnak ezberdinak dira. Kudeatu behar dituztelako bere barruko konfliktuak, amorruak. Korasa bat jartzen dute aurretik eta horregatik gero ere bai nerabetasunean pasatzen dituzte askotan gorriak eta sufritzen dute asko eta jarrera desegokiak izaten dituzte horregatik, ez? Nora eze horretan daudelako. Zer gertatzen zaie, umea adoptatu izan ziren eta orain nerabe adaptatu behar luketen gaztetxoei. Nondik nator, nor naiz, zer egingo dut nire bizitzarekin ez badakin nor naizen ere ez. Eta nola erreakzionatzen dute haien guraso adoptatzaileek. Ailegatu da beraz momentua, esperientzia nola ateratzen ari den jakin dezagun. Zatozte gurekin. And who by a fire, who by a water, who in the sunshine, who in the nighttime, who by high ordeal, who by common trial, who in your merry, merry month of May, who by very slow decay, and who, Hola, macho. shall I say, Bien. is calling. And who in her lonely slip, who by barbiturate, who in these realms of love, who by something blunt, who by avalanche, who by powder, who for his greed, who for his hunger, and who shall I say is calling. Who by brave ascent, who by accident, who in solitude, who in this mirror, who by his lady's command, who by his own hand, who in mortal chains, who in power, and who shall I say is calling.
Ez dakit maiteko zaitudan ala ez. Ze ezagu berria gara. Baina... Diozu, Xabier, prozesu hau hasten dela, esan ez dakit maiteko zaitudan edo ez. Hori ere gogorra izan behar da. Niretzat arrotza zan. Nire semeak ziren estrainoak. Esan egon fletxazorik, Leo, ze moduz zaude? Pozik bizi zara? Beno. Pixka bat agobiarekin, baina ondo. Agobia zergatik ikasketengatik? Ez, saiatzen naiz aurrera jarraitzen, baina ezin dut, ez dakit segatik, ezin dut. Eta eskola, zip honetan nagoenean, saia gehiago egiten zait. Ikasketak zailak egiten zaizkizu. Eta dagoen giroarekin ere. Eta badaukat argazki bat, eta argazki horretan agertzen zaite zuek. Maleta batekin eta ama. Oso argazki polita. Hori izan zen jaiotza eguna moduan. Hona hemen familia osoa. Guraso adoptatzaileak, Xabi eta Ruth. Seme adoptatuak, Juankar eta Leo, 18 eta 15 urte, anaia biologikoak dira. Duela 10 urte diputazioaren menpe zeuden. Guraso biologikoen ostean porrot egindako beste adopzio batetik ere pasatu ziren Juankar eta Leo. Bigarren guraso adoptatzaileak dira beraz Ruth eta Xabier. Gaur amaren urtebetetze eguna da, 50 urte. Izan ere, gu apur bat lehenagotik gaude etxean. Egin dezagun atzera. Pongo ya el fuego, no? Nik uste du, zu ni baino beto, dakizu zelan egiten diren gauzak, Pote hauek zabaldu behar dituzu? 1. Bai, zabalduko dizut? Orduan, nola izer, berotuin behar da hori? Sí. Y luego echamos el tomate. Vale. Zeo zer behar duzu? Bai, gatza. Pasatuko aldi bazu. Venga, ba. Martxando, gatza, hartu. Epa. Bueno, pues soy de Sarajevo, que hoy en día es Bosnia, y en aquel momento era todavía parte de Yugoslavia, que se estaba pues despedazando, ¿no? Y precisamente por eso he venido aquí, porque ahí empezó la guerra y casualidad que tenía un novio que era de Algorta y nada, vine con él, nos sacó la embajada y vinimos a instalarnos en Algorta. 92. Zer nolako sorpresa hartu zuen atzo ama, Ikusi zuenean aita, deko, aitite. Bai. Unos años después me acerqué un poco a Bilbao y le conocí a Xabi y ya está, estamos juntos desde... Pues no cuento los años que estamos juntos. Badakizu zer esan zidan ama? ¿Qué? Atzo, gaur betetzen ditu 50 urte. Familia moduan, elkartu ginean, zenbat urte zeukan? Pues no lo sé. Zu gogoratzen duzu, ondo. Festa bat egin genuen, 40 urte. Ah. Gogoratzen duzu, ospatu genuen Maiderren etxean hor erandion. Gogoratzen duzu? Sí. Bai. Xabier, noiz izan zen lehenengo aldia etxean adopzioaren aukera planteatu zenutena? Izan zen, orain dela 11 urte. Hombre, pues las ganas de tener una familia nos llevó a adoptar. Arazoak izan genituen, saiakera pila egon ziren,
Eta azkenean adopzio aukera moduan ikusi genuen. Gogo pila geneuzkan izateko gurasa. Piperra behar duzu hau, ala gordeko dut oskailuan ja. Pues gero beharko dut. Beharko duzu, garbituko du pizkat? Bai. Zeintzuk ziren zuen kezkak hasiera haietan? Bueno, ia oso zaila izango zen guretzat, ia prestatuta geunden. Ze zaila da familia bateri umeak eta kentzea. Ez badira larriak bizi izandako egoerak. Beraz, emozionalki edo zaila izango zen aurrera eramatea olako familia bat. Espezia hor dago, ezta? Bai, hau da, behar duzuna? Bai. Zaine harra. Gaur sukaldari dabilen Leo DBH ikasten ari da, ikasleen baldintza bereziak kontutan hartu behar dituen zentro batean. Bueno, 9:30 dana prest, ya, ¿está? Bai. A ver, nos dieron como un guión muy escaso de lo que fue su vida antes de aparecer nosotros. Y entonces habíamos cosas básicas, ¿no? Las fechas, de cuando intervino los servicios sociales, ¿no? Cuando salieron de casa, a dónde se fueron después, pues tienen una historia muy complicada que a grandes rasgos conocíamos. Luego nos faltó todo lo demás, ¿no? Conocer los pormenores, porque siempre pensamos que, claro, uno pasa a la vía de adopción cuando pasa algo muy grave. Algo muy grave tiene que pasar en su familia para que no se tome el camino de acogida. Y esto es algo que hasta hoy no sabemos. Vale. Ia ama ia txerdau, ja, Bai, hortxe dago. Hala, baitu. Kaixo! Kaixo! Giltzak ez dituzu haztu. Habe, zorionak. Zorionak ama. Zer moduz? Una. Pensaba que era un regalo. ¡Qué ilusa yo! Pobre de mí. Hola, Matxu. Bueno. Hola, cariño. Eseriko gara? Bien. Bai. ¿Ya está? Bueno, sukaldaria hemen daukazu. Orduan, eseriko gara, Leo, eta ekarriko duzu... Las manos primero, ¿qué? ¿No? Vale, venga, va. Ondo, ondo. Muy mal, porque se pegaban, habían muchas broncas y como que ellos no querían estar conmigo, bueno, querían estar conmigo, pero no sé tampoco ni por qué me adoptaron, ni por qué me pusieron en donde estaba y por qué me abandonaron. Me gustaría saber, no sé. Me estás hablando de tus primeros padres adoptivos. Sí. Pero yo te pregunto sobre tu nueva vida. Tu vida, nueva vida con Xavier y con Ruth. Pues mucho mejor. Sí, mucho mejor la veo. ¿Vives feliz? Bueno, hay momentos que... no sé, que empiezo a pensar y... yo he sentido abandono, pero no sé cómo he seguido para adelante, como yo he podido. Bueno, ¿qué tal? Leo, que du afaria gaur. ¿Qué dices? Sí. Ba, zure oparia da. ¿Y con los platos hondos? ¿Hay sopa? Ez dakit, ikusiko duzu, berak ekarriko du, bera hartu du ardura. ¿Y la tarta? Zer tarta? Ez dakit. Lasai. Ay, Sorpresa etorriko dira, gero. un poquito de agua. Vale. ¿Tú quieres? Hace un calor.
8 urte baino gehiagorik ez. Eta ume bakarra. Azteko. Azkenean, etxera etorri zirenak, ziren espero zenutena baino nagusiagoak, eta batez, bi. Zu hona zinen eskumplotan goratzen dut ikastolan. Goratzen duzu? Ambizurdo. Hona ziren. Ambizurdo. Ambizur, zelan dare, ambidiestro. No, eres ambizurdo, porque... ¿Y tú qué tal? Yo bastante bien, con mucho calor, pero bien. Recuperando. ¿Qué has hecho hoy? Examen de Sindu, Recu, que no me ha salido ni tan mal, pero bueno. Y mañana examen de hípica, práctico. Viernes, vale. Sí. Práctico. ¿Qué es eso? Práctico montar en caballos, no, limpiar mierda, no. Juankar anaia nagusia lanbide heziketa ikasten ari da, kirolen alorrean. Leo, ¿a ti te ha tocado sentirte diferente a otros niños por ser adoptado? Joder, pues ahí le has dado el cablo porque, madre mía, muchas veces me he sentido diferentes que a los demás. Y cada vez que alguna profesora o algún alumno decía que todos somos iguales, eso me ha sacado de quicio un montón de veces. Un montón de veces. Bueno, no vamos a beber agua, ¿no? El día de un cumpleaños. A ver, Zein nahi duzu? Algo. Hola, kasu bodega, venga. Pues... Kroaziako guardada, kago. Ya, Bai, ¿qué nahi es? duzu? Pero ¿qué? Bai, lina. Suria, ¿verdad? Zuria da, bai. Pues Nahi duzu? mañana. Es un trauma. Y es un trauma muy serio lo que ellos tienen. Entonces, nosotros también nos estamos formando en cómo responder a eso, ¿no? Porque es muy difícil. Hay una cosa que se llama neurona espejo, que es lo que tus neuronas que conectan con un estado de ánimo. Por ejemplo, las mías conectan directamente con la ira de mis hijos, ¿no? Entonces yo tengo que aprender, yo estoy haciendo un esfuerzo por no montar el escándalo cada 2x3, ¿no? Izango da, txikitan hau eta hau gertabin zalako eta igual horregatik beraien jarrea da hau, bestea... Informazioa ez baduzue jaso, zergatik da? Horren psikolo batek esan zion, eta neuk esaten badizut, hau gertabin zitzaion zure semeari, igual alduzu hartu bere kontra. Egun ematen azerretzen bazara berarekin, informazio hori bere kontra erabili alduzu. Hori da, ez ulertzea ez ebez. Hori izan beraien izaldea. Neuk ematen badizu informazioa, bateketaki ia azerretzen bazara berarekin, beraren kontra erabiliko duzun. Tú describes un sentimiento de abandono. ¿Te sientes abandonado? Sí. ¿Cuál es la mejor forma de ayudarte? Pues... estando conmigo, apoyándome y... con amor, eso siempre. Y con eso a mí me vale. ¿Recuerdas muchos momentos de amor con tu ama y tu aita? Sí, cuando se casaron, por ejemplo, me gustó ese día. Y... no sé, fue un gran paso para mí y para la familia, yo pienso, porque fue un día muy bonito y no sé. Tranqui, paramos.
turre. Ura. Juankar? Bai, zer. Ama eta biok egon gara komentatzen. Gogoratzen duzue, ospatu genuela amaren 40. urte betetzea? Bai. Gogoratzen duzue, non izan zen? Txabola batean, ez. Txabola batean. Hasieratik zuen helburua zaintzen, umei erakustea hau betirako euren familia izango zela? Beti, hori izan, esaldi nagusia. Sentitzen du Juanka, zure aita naiz eta betiko izango naiz. Zure zara nire aita, zure zara nire aita. Bueno, ni nahi dut izan zure aita, eta nahi dut izan zure aita betiko. Neuk ez ditute aukeratu aitit eta mama. Ailegatu naiz mundu honetara eta baneko aia nire aita eta nire ama. Gurasoak ez dira aukeratzen. Zu alde egingo duzu, nahi duzunean, zu joango zara zure guraso biologikoen bian, nahi duzunean, aukera izango duzu, eta gainera laguntza emango dizugu. Onartzen baduzu, bestela zu bakarrik. Baina ni izango naiz, eta ditzen naiz zure aita betiko. Etxia eta lana betiko, maitea lagunak betiko. Jarraikortasuna, beina herriz. Jarraikortasuna, gu zure gurasoak gea, betirako gea zure gurasoak, momentu honetan zurekin oso hasar egon gaitezke, dezepzioa handi eduki dezakegu, baina beti izango gea zure gurasoak. Ezaruan inguruan mamu abandoniko horiek berpizten dituzte, ez? Ni banatzen naiz, hasarretzen naiz, gurasoekin daukat tensio hau, eta, karo, baina zagertatuko da, eta hor nabil, ez? Nire beldur horiekin ere. Betiko, oikoa, betikoa, betiko. Onerako txarrerako, guztia ez da ez betiko, edo zen unetan ekunetan dena alda gaiteke dena. Pentsamendu hipotetikoarekin hasten dira, ez? Ze izango zen nitaz, nun egongo nintzen ni, ze izango ote da nire jatorrizko familiaz, idealizatzen dute ere askotan, ez? Pentsamendu hipotetikotik prozesu konplexu bat jartzen da martxan, ez? Zorionez, zoritxarrez, ia ezer, ez da betiko ezer, trapezistan, izaten jakin behar da, esorekan, horreka lortu nahi bada. Ni 5 urte arte Mexikon bizi izan. Umezurtz etxe batean bizi nituen lehenengo 5 urteak. Ni dakiten informazio bakarra, Magali naizela, Urriak 16an jaio nintzala, baina, klaro, dena zalantzan jartza baet, ade jarri zalantzan, nire izena zein dan. Benetan Urriak 16an jaio nintzen, benetan Agapulkon jaio nintzen bai edo ez. Orduan ez dakat ezer ziurrik, ez dakit, oantxe bertan jartza naiz, eske ez dakit zein naizen benetan ondo. Lidia izan zen haur bat, nire adintarte ingurua izango zuen. Nirekin batera, beste familiar mexikar batek adopzio prozesuan hasi zen, nire gurasoa bezala. Ni 9 urte nitula berriro jo nintzen Mexikora bisitate egitea gurasoekin, bidaia moduan. Eta bertan, esan genuen, hona etorri bagea, guazen zu bizi izan zinean etxeaz ikustea, ber nola dagoen. Eta jun ginen, eta kasualitatea izan zen Lidia hor ikusi nula.
Eta netzat pixkat izan zen impactantea hor ikustea berriro, azkenean haur horrek 18 urte ditunean kalera joa, eta zein gau. Nik ustet etorren nintzala 2001 etorren nintzala. Ez dakiz zeba, gaztelera gordenun iskin batean eta denun izegiten gaztelera. Utzi nun alde batera, enun ez zertarako erabiltzen, egon nintzen urteak izegin gabe. Inoiz nahi sentitu lekuzkanpo edo desplazatua, hoi sekula. Umea zeanean betiko galderak, ez da? Magali zeba da beltza eta bere gurasoak txuriak. Nik etorren nintzen, beste bizi bat hasi nintzen iten, oso ondo adaptatu nintzen, gurasoekin oso ondo eramaten naiz, familiarekin ere, lagunak ere oso lagun hona ditut. Nik beti pentsatu izan dut, horro bardula informazioa, nire familia biologikoaren izenen bat, edo kontakturen bat. Orduan, nik nire gurasoi bai galdetu diet. Behan erantzuna izan da, igual ez da momentua, edo igual oaindik ez da garaia, igual pixka ditxon behar dezu. Igual behaik ere babestu nahi dute, edo ez baiat esaten zerbaiten gaitik handa. Nik usentzunezko komunikazioa ikasten nahi naiz, eta hirugarren mailan Erasmusa juteko aukera ematen zute. Ni nahi nun, Mexikora jun, nire iraganaz zerbait jakiteko. Gero ez da nerviosago neon, gero ez da urduriago, eta neon gustora. Orduan, pentsatu nun prozesua etetea, ze enun lortuko nik bilatzen dituen erantzunak. Orduan, uko egin diot Mexikora jutea. Orduan, noizbait, benetan bakit noizbait jungo naizela Mexikoa eta gauzak ondo ingo ditutela, baina ez da momentua eta listo. Aukerak egongo dira, fijo. Inma, kontatuko diguzu nor zaren zu, eta nor den Maxim, eta nondik datorren? Nortasun handiko pertsona naizela esaten didate. Lehenbizi beti nahasi behar dira kartak, bestela beti pentsatzen da ez, magoak egiten duela nahazten dituela edo euskala prestatuak ez. Eta beti nahi izan dut amaren proiektua izan, baina bikotean egon naizenean, ez da garatu proiektu hori. Eta honetarako nahiko nuke esatea ja nahi duzunean? Ja. Bale, perfecto. Eta bitartean, munduaren beste aldean, bazegoen ume bat, jaio zena, ni gorabera horietan ari nintzen bitartean, Siberiako mutur batean jaio zena. Negu gorri-gorrian abenduan. Eta zena ez ikusi duana edo ikusi ez duana? Ikusi ez dana. Bale, orduan hartu ezazu, inoiz ez da ateratzen. Honetarako ikusi ezazu karta mesedez, eta ez erakutsi beste inori. Hau bukaerara arte gordeko dugu. Hoiek gara, Maxim, eta ni. Bitartean, hemen bauzkau paper batzuk, batean jartzen du txokolatea. Beste honetan adibidez jartzen du tigrea, eta guztiak txan honen barrenean. Eta begiratu gabe bat hartuko dut. Hau, tigrea. Badakit, guztiok esango dugu tigrearen letra bat, nik esango dut bat, gero zuk beste bat, gero nik beste bat, eta horrela, bale? T, I, G, R, E, A. Bale. Horrein bai. Momentu bat. Hasieran hartu duzu karta bat, ez? Barkatu, eski badukat beroa. Hartu duzu karta bat, ongi da. Karta hori jarri dezakezu horrela, hemen alde batean, ikusi dadin? Bale, perfecta. Eta bitartean tigreari izanen diot zein den karta, eta asmatuko du, baina ezin du inork ikusi tigreari esaten dio gara. Bihotzeko bia. Orain tigreak asmatuko du zein den, bale? Bihotzeko bia. Bale. Maximen txostena eman zizutenetik, etxera iritsi bitartean urte terdi egon zen. Bai. Eta hor, Errusiara zenbat bidai? 3. Ikusi hauxe, beretu. Aber akordatzen gan zerbaitetaz. Ez baita turista bezala bidai bat egitera, ez da? Orduan, badago barne bidai bat, eta badago errealitate
sozial gordin asko ikusteko modua, ez? Zu akordatzen za zerbaitetaz? Akordatzen naiz, bazegoela parke bat, paren. Eio. Hori da. Bestela inolara ikusiko ez nuken errealitate bat. Iruñera etorri behar ginunen, jantzi ginu zen arropak. Betxu, Kamiseta. Jode. Betxu. Eta hori sartzen altziten? Oso seinale ona izan zen hasieran, ura zaintzaile baten eskutik etortzea eta harrekin atxikimentua bazegoela ere nabaritzea. Oso gauza gutxi zeukaten agian etxe hartan, baino piano batekin ematen zieten psikomotrizitatea. Beitxu, hemen zeuden, lehendabiziko ehunetan, nola elkartu ginen, nahi dozo irakurtzea, Maxim? Irakurriko elkarrekin. Gaur eritu gara irakurtzen egunerokoan, haren aldaketak nola nabaritu nituen. Kuku, Maxim, ongi loin. Zuregandik metro batzuetara nago. Gaur ezagutu zaitut eta ume zoragarria zarela iruditu zait. Erori eta kopetako bat hartu zuen, eta harren aitzakian, goratzen naiz loxintxa iten nola aritu nintzaion, kopetean. Zoragarria, azkarra, irekia, bizkorra, ume bizi-bizia eta atsegin handiz aritu nahi zurekin jostetan. Eserita jartzen zen, baina gero ja ukenduarekin hasten zarenean loxintxetan, ja bere gorputza hasten da, ez? Erlajatzen. Uzten du bere burua. Badakizu bakarrik jaten, puzleak iten, marrazten, gustuko dituzu margoak, kamioiak, baloiarekin ostikoka ibiltzea. Hasieran, jogurra eta platanoa besterik ez zuen jaten. Baina goizean, eguerdian, gauean. Hurrengo egunean, goizean, eguerdian, gauean. 4, 5 egun, 6 egun, jogurra eta platanoa. Eta nire honetik ateratzen hasian nengoen ja, pentsatzen nuelako, zehozer gertatuko zitzaiola, joan beharko genuela osasun bidera, eta ja, ez dakit ez, parte emateko modukoa izanen ote zen. Umeak enduko zizuten beldur zinen? Bai. Ezaten genuen etxe bat konpartitua Zaraitzuko herri batean, eta han ikasi nuenik flana egiten, etxeko flana egiten. Eta egin nuen bat 7 arraultzekin. Eta hasieran, Maxime kolesterola ekarri zuen, hango elikaduragatik, eta 6 hilabete eman genituen dietan. Eta kuluskati jekitzen, eta jan zuen flana oso-osorik. Bagoaz berriz ere osasun bidera eta berranalitika eta ura eta bestea. Tardun, bai, hori izan zen, beldurrak ez ezakit. Ez jakintasuna, beldurra eta... Kuku, mama, niri zuzendutako lehen hitzak. Uste dut hemen Errusiako alde hontan ez dagoela kuku askorik. Beraz, niri ikasi didazu hitza eta errepikatzen ere ikasi duzu. Muxu, Maxim. Hoi da, idazten zinun, Bai. Nik hemen urte batzutara norbatxe adoptatu arra dut, esate izot nik ez dutela idatziko. Ez? Ez. Zuk zeinen dozo? Arrazgatea eta puta. 11 urte hauetan, zeintzuk izan dira oztopo nagusiak? Eskola. Nik uste nagusiena. Oso aldapagora. Inda, eskola. Baina oso, Eta dana adoptatua izateagatik? Abandonatua izateagatik. Pues la escuela. Sí, la escuela nos... ha sido como un obstáculo para nuestra relación. Porque de alguna manera nadie pudo entender que lo que necesitábamos nosotros en ese momento es hacer familia y no dar respuesta a deberes, a todas las exigencias académicas, y no nos entendíamos. Yo no podía entender cómo me puede plantear un tema como cálculo mental cuando yo sabía lo que había en casa, lo que había que atender de verdad, ¿no?
que para nosotros entonces y ahora el cálculo mental es lo último de lo último. Hiperaktiboa zela, eta nik jakinez zertzen hiperaktiboa, baina ikusten dituen kasuekin konparatuta, etxean zen pertsona sofa gainean, edo alfombran egon zitekena puzleak egiten, lasai, ez? Eta arretaren iraupena bazuena, baina beste egoera batzutan ezin egon handia zeukan. En vacaciones, con un porrón de fichas y de deberes que teníamos que hacer, ¿no? Que veíamos ahí en los campings los niños holandeses correteando por allí y los nuestros haciendo deberes y con bronca porque nunca han querido hacerlos, ¿no? No les interesaba nada la escuela, no les interesaba porque tenían otras cosas que resolver. Eta 2 urteren buruan, konturatu ginen, beste espezialista bati esker, entzuten zuela gehiegi, hipersensibilidad auditiva. Orduan, hark entzuten du zure ahoan dabilen txiklea. Edo entzuten du irratia eta telebista martxan aldi berean eta sintonietik kanpo bazen bezalaxe, eta gero eskatu irakasleari kaso egitea. Orduan, nik kaso izan banie diagnostiko ofizialei egongo zen medikatuta. Argazkila izango litzateke, gelan geldirik egote ez da ume bat, arreta mantentzeko zailtasuna dazkana. Eta egila da, kasu askotan, umiak medikatuta beraien errendimendu akademiko hobetu dezaketela. Baina, badakigu zergatik den, badakigu arrazoia kimikoa dela eta atzetik dagoen arazo horri arreta bat emango balitzaio, bagian ere hobekuntza bat egongo litzatekeela. Baina ez dagoela nahikoa sensibilidade edo ez dagoelako nahikoa errekurso, ez? Yo estoy denunciando el no querer aprender. Prepotencia ignorante, ¿no? Ignorante e indiferente. Yo sé cómo se hacen las cosas, ¿no? Y además voy a hacer por culpabilizar el mal comportamiento. Pero no me voy a preguntar siquiera de dónde viene ese mal comportamiento. Nola konparatuko ditugu, jaio eta hazi bestelanik izan ez duen umea, eta jaio, familiak abandonatu zaitu, instituzio batean egon zara, eta gero zer, 3. mailan berdin eskatu behar diego. Los profesores en general, ¿crees que han sabido entender tu situación? Creo que lo saben bien, lo entienden bien, pero la cosa es que no saben ayudarme. No saben cómo ayudarme. Eskola gaur egun ez da eskola inklusiba. Bueno, azkenengo urteetan izan ditugun murrizketekin askoz gutxiago. Es un tema de disciplina, ¿no? Que al final, por una parte, a ellos sí que se les juzga, como a los demás, por falta de disciplina. Ez que zure semea, ez que hau... Hemen naukazu, zer egin aldugu, badakit hori ezin dela onartu. Que lo han tenido, que está claro, ¿no? Que se han resistido siempre a la autoridad y a que alguien les diga lo que tienen que hacer. Batzuetan entzuten duzuna, ez dago eskubiderik zure semeak egin duena, ez dut inondik inora onartuko. Bale, bai, ez duzu inondik inora onartuko, baina zer egingo dugu, zer egin aldugu. Zuk eta biok, ez nago zure kontra. Es que tienes que flipar, porque es que ni a mucha gente saben cómo ayudarles. A mucha gente que hay en ese CIP no saben ayudarles. Y siguen con lo suyo. Y siguen. No sé. Beste zentro diferente batean dago. Oso punteroa zen zentro batean. Inklusibidea bazegoela. Edo behintzat horrela saltzen da. Ez dago modurik. Ez dago modurik. 2005ko abenduko goiz batez, etxetik atera ginen bidaia luze bat egiteko. Ez asko egu kopuru aldetik, baina bai, egun horiek gure bizitzetan suposatuko zuten aldaketagatik. Gure bizimodua esan izango berdina bidai horretatik bueltan, eta bizitza berri hori 9.000 kilometrotara hasiko genuen. Hilabete asko lehenago hasitako abentura zen ordea. Atzean geratu ziren 11 korapilo eta ibilbide burokratiko luzea.
Bidai horrek ilusio handiz amestutako helburua zuen. Behin betiko gurasoak bihurtuko ginen, eta hilabete lehenago ezagutu genuen arrozesko begitsuak zituen neskatza panpinura etxera etorriko zen gurekin. Maren aitie gure alaba bihurtuko zen, eta gu bere gurasoak. Maren edo Maren Moto, nola deitu behar zaitugu? Maren? Eta norri hindu barre. Kentzuten zaizue! Mare, zu aurrera begira. Maren, noiztik dakizu adoptatua zarela? Pues, gogoratzen dudanetik, eta pues ez du gogoratzen noiztik. Beti danik. Suposatzen dut txikitan izan ezik, ez dudala gogoratuko. Badakizu ze herritan jaio zinen? Herria da Junjan, ama edo hori da iria, edo... Eta badakizu zerbait herri horri buruz? Noizbait kontatuko zidaten, baina ez du gogoratzen. Egia da? Ez que zer nahi duz, esatea, asmatza gauzak? Ez hau hemen, ez da, posagur. Amaia, nolatan planteatu zenuten etxean adopzioaren aukera? Oso argi geneukan gure harremanaren hasieratik noizbait seme alabak izatekotan bat behintzat adoptatua izango zala. Eta zergatik aukeratu zenuten Txina? Garai hartan adopzio nazionala deitzen dan hori egitea nahiko zaila zen eta urte askotako bilbidea eskatzen zuen. Eta ikusi genuen Txinako prozesua oso zorrotza zala, baina aldi berean oso argia. 13 urte pasa dira, orain etxean esan duzu proposatu dizutela zure guraso biologikoak aurkitzea. Bai. Zer suposatzen du horrek? Aurkitzea ea bizirik hilda dauden edo? Sentitzen duzu beharra, haiek ezagutzeko behar bat? Ez. Eta berehala apuntatu zenuten txino ikasketetara? Bai. Zergatik, zer helbururekin? Bere kultura mantentzeko. Gaude zaiatzen, zure gurasak aurkitzen nazeken ezekantezetan di. Pues bale, ok. Orduan etxean da gehiago beraiek Bai. jartzen dituztela mahai gainean gaiak, zure adopzioaren inguruko gaiak. Bai. Zuk jarri baino. Bai. Eta zure jaioterrira joaterakoan, ez duzu uste hori momentu berezi bat izan daitekela? Pues ez. Nahiango nintzu bezala beste toki bat, normala. Bai. Bai. Zure guraso biologikoak aurkitzeko jarri duzue martxan prozesu oso bat, eta hor DNA frogez gain bideo bat ere grabatu duzue. Bai. Geroan, Txinan, albistegitan ikusi den bideo bat. Zer azaldu zenuen bideo hortan? Non bizi naizen, zenbat urte ditudan, eta nongoa naizen, eta... eta ustot ja. Ni jau, Maren aigie naiz. 2005ko martxoaren 5ean jaio nintzen. Julianen, han adoptatu ninduten. Bilbon bizi naiz. Euskal Herrian, eta animaliak maite ditu. Zaitzen. Lortu behar da, lehenengo pertsona horiek hau egiten gaudela jakitea, eta gero beraiek ere beldurrak gainditzea eta prest egotea ume bat abandonatzea ilegala da, noski. Hi, my name is Hannah. I was adopted in 1999 from... Eta lortu dugu hango albistegietan irtetzea. Zer uste duzu hobetuko dela bere bizitzan guraso biologikoak ezagututa? Zer argituko da berarentzat? Nor den jakitea, nondik datorren. Bere galderei erantzuna izatea. Agian ez du jakingo inoiz zergatik gertatu zen, baina jakingo du nor den. Zuk bilaketa honetan parte hartzea erabaki duzu, zure kabuz hartutako erabakia da. Bai, bueno, bai. Bai. Espero duzu Maren mugitzea, bere barruan. Gauza asko. Denei mugituko zaizkigu gauza asko. Denei. Beste zerbait kontatu nahi diguzu? Adopzioen inguruan. Eta adopzioak zure bizitzan izan duen eraginaren inguruan. Ez du ezer eraginik, eta ez dut ezer kontatu behar. Zer?
Oskia, Txinaren kasuan, jaio berriak diren umeak eta gaixorik ez daudenak normalean Txinan bertan uzten saiatzen dira, ez? Beraz, zuek ez duzue olako umerik jasoko. Txinan adopzio sistema aldatu eginda, ez da lehengoa. Oskia azaltzen ari zaigun moduan, orain Txinatik datozen umeak, kondizio jakin batzuen arabera etorri ohi dira. Txinan adoptatzeko modua deitzen da pasaje berdea. Patologiaren bat edo gaixotasunen bat dituzten umeak, anai arreba taldeak edo 7 urtetik gorako adina dituzten umeak. Etxean izango duzuen umea, gaixorik etorriko da, hori segurua da? Segurazki bai, bai. Gaixotasun arina ere izan daiteke? Bai, eske denetarik dago. Gaixotasuna larriagoak, arinagoak, denetarik. Zergatik daukazue Asierrek eta zuk familia osatzeko naia? Eske maitasun asko dugu emateko eta norbaitekin konpartitu nahi dugu. Lehenengo besarkada ematen diozunean, zer suposatuko du zuretzako? Dena, ez dakit. Leo, por lo que cuentas, es muy difícil. Oyéndote, queda claro que es muy difícil haber vivido con 3 amas y 3 aitas. Pero si miras al futuro, ¿crees que vas a ser capaz de superarlo con la ayuda de Ruth y Xavier? Ayudándome como me están ayudando, a su modo, sí, creo que sí. Lo podría superar claramente y seguir adelante, sí, podría. Y para que te puedas quedar tranquilo, ¿crees que va a ser necesario encontrar a tus padres biológicos y los primeros padres adoptivos o no va a hacer falta? Solo encontrarte, ¿eh? No te digo... Encontrarme con ellos. ¿Y pedirles explicaciones o no? Sí, me gustaría mucho, me gustaría. Pero lo he pensado y he dicho no se puede hacer eso hasta los 18 años. Y eso es la primera cosa que voy a hacer. Al cumplir los 18 voy a ir a la Diputación y les voy a decir, quiero preguntas, dónde están, dónde viven, todo, preguntarle todo. Y si a poder ser, quiero una cita con ellos. ¿Para saber qué? Para saber qué pasa. Porque a mí no me parece bien, a mí al menos, que sea hasta los 18 años. Yo creo que es demasiado agobio que tienes ahí dentro y que acumulas, que yo lo llevo acumulando no sé cuánto tiempo y no sé cómo sigo adelante. Es que también yo mismo me pregunto por cómo me puedo seguir adelante si he pasado un tan mal rato que no sé cómo ni he podido seguir adelante. Zer izan da prozesu guzti honetan hoberena? Prozesu guzti honek eman dizun hoberena? Dena kontatzen duzu irrifarrearekin. Onak diren gauza asko emango zizkizun. Bai. Si miras al futuro, Leo, ¿cómo te ves? Joder, ahí. Ya es que no puedo decirte nada ahí, porque es que no sé. No puedo decirte eso. No te lo puedo decir, no sé, no lo sé ni yo. No lo sabré, es que no lo saben ni mis padres, ni yo mismo sé cómo voy a estar en el futuro. No me veo. Egon da momentu osoak,
txikia zirenean hor dauzkazun argazkietan agertzen dana, inditugu gauza, osapia, bideatu egin dugu, elkarrekin, azarretu gara, baina gero konpondu egin dugu, gero musutxoak etortzen dira, bezarkadak etortzen dira, konfliktoa sortzen dira. Politena egia da, musutxoak. Musutxoak, nire jobak deitzen zidaten el tío musutxos. Beti nengoelako musukatzen. Nik ez dakit zer izan, niretzat betidanik izan da, ume bat sufritzen ikusten banuen telebista programa batean, negarrez azten nintzen. Ez dakit zergaitik, hori ez dut analizatu, nire barruan, baina indefensioan ikusten badute ume bat, horrek mintzen nau pila eta gora pilatzen zaidana. Hori da, neu ateren dudana harreman ontatik. Con 15 años yo creo que es muy normal, o sea que tranquilo. Sí. De todas maneras, ¿crees que el haber sido adoptado te va a marcar para toda la vida? No, no me va a marcar para toda la vida, ¿no? Habrá momentos que recuerde esos momentos fuertes, pero habrá momentos que seguiré para adelante y diré, me da igual. Mira, me han abandonado, pues me han abandonado. ¿Qué se va a hacer? Y sigo para adelante. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Yeah, there will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. La base de todo esto es el amor absoluto, ¿no? Que son nuestros hijos. Yo soy su madre y yo me siento su madre y no me planteo muchas veces ese tipo de problemática, que si soy saco, que si soy un amortiguador. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. Estamos juntos, estamos bien y nos apoyamos, y yo creo que algún día nos pondremos mutuamente una medalla.
Eskerrik asko. Xabier, jarraitu disfrutatzen luzerako aitatasunaz. Eskerrik asko.